Honela esnatu da gaur Madrilarenaren ondoan dagoen metro geltokia, kandela eta loreekin gogoratu dituzte Halloween gaueko tragedian hildako launeskak, bosgarren biktimak oso larri jarraitzen du ospitalean. Atzo hil zen 17 urteko neskaren herrian gaur dolu eguna da, udaletxean banderak mastardian daude, arratzaldean hilbeia egingo diote eta bihar hileta. Bitartean poliziak ikertzen jarraitzen du, argitu nahi dute bertan izan zirenek dioten bezala festan behar baino jende gehiago zegoen ala ez. Doble, incluso casi triple de gente de lo que estaba permitido. Festa antolatu zuen enpresak ezetz dio. No llegaban al aforo permitido. Enpresaren abokatuaren arabera segurtasun neurri guztiak behar bezalakoak izan ziren eta ondorioz dio gertatutakoaren ardura ez dela eurena, bengala bota zuen pertsonaren abaizik. Se cumplían todos los requisitos, por lo tanto, de seguridad. Que no es esa la cuestión relevante aquí es qué es lo que ha causado y quién lo ha causado y cómo se va a conseguir identificar a quién lo ha causado. Madrilarenaren legezko egoera ere zalantzan dago, poliziaren sindikatuak berriz esan du eraikinak ez duela funtzionatzeko lizentziarik. Carecer de esa licencia de funcionamiento significa que ese establecimiento no debía de haber funcionado en ningún momento.